Bueno, ba, egia esan bizitza osoa eman dut, musikari lotua, orduan. Anekdota pasadizo dexente kontan itzake. Haurtzarora joko dut, eta zerbai familiarra kontatzeko. Gu genbiltzan garai hartan eskuzoinuaren inguruan, eta ezakit, folkloreari lotu zehamar geunden, zer nahi dut, errepertorio aldetik, eta umeak mutilko eskorrak izango ginen, gure Osaba Rafaelek, bera nahiko yeyea zen, yeye irurogei garrena markada esari gara, eta berak erretzigun aurrena Elvis Presleyren disko bat, eta diskoarekin harrituta gelditu ginen, ezta? Nik uste dut, zabaldu zitzaigula zerbait berezia, buruan eta bihotzean ere bai. Eta handik demora batera, ez dakit urte berean edo urrengo urtean edo, Beatlesen zea, LP bikoiz bat ekarri zigun, urdina, goratuko zaete urdina eta gorria zidela, eta urdina oparitu zigun, eta horrekin berriz ere izan zen beste leio bat zabaldu zen, gure begietara, eta esango nuke, ez dakit, anaiak adoz, egon gure jateken edo ez, baina nik uste baietz, izan zirela, astapen haietan, ba, oso referente esanguratsuak bidizkoiek. Eta bide batez, ba, aipamena Osabarena. Poesía iruzur egiten duelako etzait gustatzen poesía iruzur egiten duelako esaten du da berriak loreak dakartza baina edo joan zinenetik egunak kolorea landu du baina askotan da egun aurre zeru aurre zugabe gainera etzinen joan egiten duelako.
esaten du neskak la rosa direla edo lili lorea baina bakigu ez garen inoz loreak izan edo joan zinen entik egunak ezinak hitzez mozorrotzen dituelako.